Haupa, gaitz bertiz naiz, errekazoko hortanen zuzendaria. Eta urtengun ezin izan du naiz Santurtzira joan, ezin naiz horregon, ze Madrilen nago lanin, eta ezinezkoa izan du zait bidaiatzia asteburu hontan. Bertzerik gabe, eskerrik asko Santurtzin antolatzen zuen talde usuri, epaimaia, parte hartzaile guztik, zorionak. Eta eskerrik asko bihotz-bihotzez, errekazoko hortanen talde guztien partez, jasotako saringatik, super eskertu gaude, super konten, kriston ilusioa, gure filma izaten aiden harrerakin, Euskal Herrin zehar, Euskal Herritik kanpore bai, zoniztan mugapatzen dugu ez, Euskara ez da urrutia jetzen al, binon gure burutan dagoen muga bat da. Beraz, gore Euskal Zinema, eta hoxen, goazen poik-poiki Euskaraz egiten ere pelikulak, pues ikusteko badutela, ez? Urrutia jetzeko gaia. Así que hoxen, eskerrik asko denari berriz ere, eta urrengo urtin aber ikusten garen. Ongi segi.